1000 irakasle baino gehiago bildu dira goizean hezkuntza departamentoren aurrean lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Dolores Redondo idazlea 2023ko Bianako Printzia Kulturaren saria jaso du. Nafarroko lehendakariak Nafarroko Parlamenturako hauteskundeak deitu ditu. Gizarte ekonomiaren bidez presoen laneratzea bultzatzea adostu du Nafarroko Gobernuak lan ministeritzarekin. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Fakultate berriak Foru Komunitateak hezkuntza sistema publiko baten alde egindako apustu estrategikoa islatu du. Nafarroko Gobernuak 255.000 euro jarriko ditu euskera ikertzeko eta sustatzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Bilduk Mikel Zabaltzaren heriotzarekin zerikusia duen Guardia Zibil baten gorakada gaitzetsi dute. Iruña nola gustatzen zaidan kanpaina turistikoak bere txokoak ondarea eta gastronomia partekatzera gonbidatzen zaitu aste zaindu honetan. Grebara deituta zeuden atzo Nafarroko irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak LAB, Steilas, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako bigarren mobilizazioa. Hezkuntzako etapa guztietan ratio jaistea erosalmena berreskuratzea, igoera eta 2010etik 20% galdu ostean berreskuratzea behargin guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna 8%tik behera murriztea eta ikasleen hezkuntza premiei denbora gehiago eskaini ahal izateko lan gainkarga murriztea dira ziren hoien aldarrikapen nagusia. Iruña herrian atzo goizeko 10etan abiatu ziren zutabeak 4 Vientosetik, Mendillorritik, Barañaindik eta Txantreatik eta 11etan manifestazio egin zuten hezkuntza departamentoren egoitzaren aurrean. Ikasturte honetan egiten duten bigarren mobilizazioa izan da atzokoa. Hain zuzen ere, otsailaren 15ean izan zen administrazioko eta osasuneko langileekin batera. Sindikatuen hitzetan Foru Gobernuak legealdi osoa darama mahai sektorialeko ordezkaritza sindikala gutxiesten, are gehiago otsailaren 15eko greban euren kolektibak planteatutako aldarrikapenei inolako erantzunik eman zizaina egotzi diote gehiengo sindikala osatzen dutenek, eta horren aurrean beste greba bat deitu zuten apirilaren 3. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilariak jakinarazi duenez, Nafarroko Kultura eta Arten Kontseiluak Dolores Redondo idazlea proposatu du 2023ko Bianako Printzia Kulturaren sarirako. Era berean jakinarazi du arte talentua sustatzeko sariaren irabazlea 30 urtetik berako zuzendua eta 4. edizioa ospatzen duena Laure Txibiteri eman diotela. Esnaolaren erranetan, Redondori emandako sari honek aitortzen du Espainiar literatura berrien ordezkatzerakoan bere referentzia irudiak duen ageriko garrantzia. Hala nola, Nafarroarekiko bere inplikazioa naiz lotura personal eta profesionala gure erkidego izanik, bere paisaiekin, jendearekin eta ohiturekin pertsonai bat gehiago bere obretan. Sarituari buruz nabarmendu du banakako eran Biana Printzia saria eskuratzen duen 4. emakumea dela, sari hau eskuratzen duen lehenengo idazlea izanik. Horrez gainera erantzi du beren nobelen eskutik Nafarroaren kultura eta ondare legatua aberatsa berreskuratu eta babesteko gai izan dela. Kultura, paisaia ondarea, naiz ondare materiala eta inmateriala barne hartuz. Redondori kulturaren saria emateko ekitaldia 20.000 euroko zuzkidurarekin dagoen larunbatean ekainak 3 ospatuko da. Arte talentua sustatzeko saria aitzitik hil bereko lehenengo 15 emango da oraindik zehazteke dagoen data batean. Prentsaurrekoan zehar jakitera eman da horrez gain, Laura Txibitezkieta idazleari 2023an bere 4. edizio ospatzera doan arte talentu sustatzeko saria esleitu zaiola. Horrela, Iban Carmona 2020an, Martxel Rodríguez 2021an eta Sofia Espartza 2022 barne hartzen dituen zerrendan sartu. Nafarroko lehendakariak atzo goizean sinatu zuen bere bulegoan Foru Parlamenturako hauteskundeen deialdiaren foru dekretua. Eta Nafarroko aldizkariaren ofizialean argitaratu da gaur. Parlamenturako hauteskundeak datorren maiatzaren 28an igandean ospatuko dira beste 2 hauteskunde hitzordurekin batera. Udal hauteskundeak estatu eskumenekoak alegia eta zinegotzigoaregana,
zein exekutiboak deitu zuen pasaden asteazkenean martxoko 29 adostu akordioaren eskutik. Nafarroko hauteskunde kanpaina beraz 15 eguneko iraupenarekin maiatzaren 12ko ortzirala 0 ordutan hasiko da, hilaren 27ko 0 ordutan amaituz. Halaber, deialdi hontako foru dekretuan xedatuaren arabera, boto ontzietatik aterako den Nafarroko parlamentu berriaren eraketa data izango da, ekainak 16 ostirala 11etan. Nafarroko gobernuak migrazio politika eta justiziako departamentuaren bidez, Nafarroko foru komunitatean bizi diren presoak eta preso ohiak laneratzeko programa bultzatuko ditu gizarte ekonomiako enpresa formulen bitartez. Hala nola, lan elkartuko kooperatibak. Horrela adostu zuten Madrilen Eduardo Santos kontseilariak eta Espainiako gobernuko lan eta gizarte ekonomiko Yolanda Díaz ministroak hitzarmena. Sinatutako hitzarmenaren helburua da espetxeetako testuinguruan eta testuingurutik kanpo lan kooperatibak eta gizarte ekonomiako bertze formula batzuk sortzea, erraistea eta motibatzea. Bereziki transizio ekologikoan zentratu da presoentzako tailer, prestakuntza, arau aldaketen proposamen, aholkularitza eta eragile sozial eta ekonomikoekiko elkarrizketaren bidez. Eduardo Santos, Nafarroko gobernuko migrazio politikeko kontseilariak Madrilen hitzarmena sinatu ondoren azpimarratu duenez, eredu hori benetan berritzailea eta eraldatzailea da, eta presoak espetxetan egiten dituzten lanen paradigma aldatzen du. Eta askatasunean bizitzeko prestatzen ditu. Gizarteari balio erantziko lanak emanez, eta lan kooperatiben aldeko apustu egiten du enpresa antolaketa demokratiko, solidario eta sozialaren egitura gisa. Bestalde, Yolanda Díaz, lan eta gizarte ekonomiako ministroak adierazi du oso pozik dagoela proiektu hontan sartzearekin, izan ere, 2022ko azaroaz geroztik, espetxetako idazkaritza nagusiaren eta Nafarroko gobernuaren arteko hitzarmen bat zegoen. Iruñeko espetxean, prestakuntza programa garatzeko, gizarte ekonomiaren eta transizio ekologikoaren esparruan. Baina akordio berri horren bidez, lan ministerioa ere sartuko da proposamen horien eragile dinamizatzaile gisa eta bazkide arteko lan kooperatiba horiek preso eta preso horiak eraginkortasunez sortzen lagunduko duten ekintzak bultzatzeaz, aholkatzeaz eta sortzeaz arduratuko da. Nafarroko lehendakariak atzo azpimarratu duenez, Nafarroko Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Fakultate berriak foru komunitateak hezkuntza sistema publiko baten alde egindako apustu estrategikoa islatzen du. Lehendakariak hala adierazi du eraikin berria eraikitzeko obren hasierako ekitaldian. Ekitaldia Martin Larraza, Nafarroko Unibertsitate Publikoko Ekonomia Plangintza eta Estrategia errektore ordearekin batera eginda, eta etorkizuneko osasun zientzia fakultatea hartuko duen Orubean Nafarroko Unibertsitate Ospitalearen esparruan. Eraikin berriak 30.284.000 euroko kostua izango du bezabarne, eta 28 hilabeteko egikaritze epea izango du. Guztira 13.504 metro karratuko azalera izango du, gutxi gora bera beko solairuan eta 4 altueran banatuta. Instalazio berri horiek egungo fakultatearen ondoan egongo dira, gaur egun medikuntza, erizaintza eta psikologia titulazioak ematen diren fakultatearen ondoan. Nafarroko lehendakariak nabarmendu du fakultate berri hontan gizartean gero eta eskari handiago duten profesionalak prestatuko direla eta beraz, kalitatezko prestakuntza behar dela, talenturik onena erakartzeko behar adina baliabide izango dituenak. Ildo horretan profesional onenak izateko hezkuntza publikoak bakarrik ematen duen sarbide berdintasuna bermatu behar dela gaineratu du. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak lankidetza hitzarmen bana sinatu ditu azken egun hauetan Euskal Zaindiarekin eta Eusko Ikaskuntzarekin euskara garatzeko, aztertzeko, ikertzeko eta sustatzeko erakunde horiek foru komunitatean egiten dituzten jarduerek jarraipena izan dezaten. Laguntza guztira 255.000 eurokoa da. Gogoratu behar da, Nafarroko Foru Aldundia, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako probintzia aldundiekin batera bi erakunde horien sortzaile izan zela 1918 urtean. Lehen hitzarmena 200.000 eurokoa Nafarroko Jauregiko areto berdean sinatu dute Euskal Zaindiako lehendakaria den Andres Urrutiarekin, euskeraren garapena azterketa ikerketa bultzatzearren, Nafarroko berezko hizkuntzetako bat bezala. Sinatzeko ekitaldian izan dira halaber euskera bidearen
zuzendari kudeatzailea Mikel Arregi eta Euskaltzaindiak Nafarroan duen ordezkaria Sagrario Aleman. Zehazki, Nafarroko gobernuak euskara bidearen bidez finantzatuko ditu Jose Ramon Minondo Goizuetarraren gutunen bigarren volumenaren edizioa onomastika batzordean eta Euskaltzaindiaren Nafarroko ordezkaritzan jasotako konsulten txostenak eta izapideak egitea, eta bi erakusketa ibiltari bat Pirinioetako hizkuntzei buruzkoa eta bertzea euskararen herri euskalkiei buruzkoa. Bigarren hitzarmena Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria eta Eusko Ikaskuntzako lehendakaria den Ana Urkizak sinatu dute erakunde horren eta euskara bidearen arteko jarduera plana finantzatze aldera. Ekitaldian Nafarroko Jauregiko areto berdean eginda eta han izan dira baitere Nafarroko gobernuko euskararen plangintza eta sustapen zerbitzuko zuzendaria Paula Casares. 55.000 euroko akordioan 3 lan eremu ezarri dira. Alde batetik, Nafarroa bezalako hizkuntza aniztasuneko eredu baten herritarren artean euskararen sustapenaren inguruan partekaturiko balioak identifikatu eta aztertu nahi dira. Berzetik mintegi baten bidez kultur eskubidei buruzko esparru legeak aztertuko dira. Azkenik, Nafarroko aniztasun eta kultur demokratikoko bizikidetzaren inguruan 2019an abian jarritako ikerketa sozial bati amaiera emango zaio proiektu horretan azken urtetan parte hartu duten pertsona garrantzitsuekin batera. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta EH Bilduk hainbat ekimen bultzatu dituzte Kongresuan Arturo Espejo teniente general eta Guardia Zibilaren babes aginteko buruaren gorakadarekin lotuta. Zehazki Aitor Esteban Alderdi Jeltzalearen bozeramaileak Espainiako gobernuari zuzendutako galdera sorta bat erregistratu du. Esteban jakin nahi du Jaurlaritzaren iritziz pertsona errugabe baten heriotzarekin amaitu zen tortura kasu batean inplikatutako pertsona bat maila zigotzea eta kondekoratzea merezi duen. Aitor Estebanek gogorarazi du 2022ko otsailaren 26an Orbaizetako bizilagun hori hil eta 36 urtera Eusko Jaurlaritzak poliziaren indarkeriaren biktimatzat hartu zuela, Espainiako gobernuak eta Guardia Zibilak defendatutako bersio ofizialaren aurka. Arturo Espejoren igoerari buruzko galderez gain kasua argitzeko Jaurlaritzaren esku dagoen informazioaren desklasifikazioaz ere galdetu dio Aitor Estebanek gobernuari. EH Bildu berriz Fernando Grande Marlaska barne ministroaren agerraldia eskatu du Kongresuan igoera horren arrazoiak azalditzen. Iruña nola gustatzen zaidan kanpainoaren bidez, Iruñeko udalak aste zainduan hiria bisitatzera hurbiltzen direnak gonbidatzen ditu bertako txokoa, gastronomia, Doneiako bidea edo San Fermina partekatzera. Sare sozialetako ekintzez eta hiriko kanpoko euskarrietako publizitateaz gain 8.000 postala argitaratu dira. Turistek Iruñan bizitzako esperientziak eta bizitakoak kontatuz bidalditzaten. Kanpaina berri honek hiriko mugarri turistikoak 6 kontzeptutan oinarritzen ditu. Ondarea, Iruñako txokoak, Doneiako bidea, San Ferminak, gastronomia eta turismo iraunkorra. 6 ardatz horiek tradizioa eta modernotasun batzen dituen hiria erakusten dute. Milaka urteko historiaren aztarnekin, mundu osoan ezagunak diren jaiekin, baina baita pertsonentzat pentsatuta ere, bizia, berdea, parke eta lorategi askorekin, jasangarria eta barietate gastronomiko handikoa.